Eta gero umek, oinez ikizteko eta orduan takatakarik eta holan egoten zen? Akabukoak az, bai, artean ez. Egurrezkoak edo? Bai, egurrezkoak gote ziren, bai. Bai. Arrozak intzi. Bai, hori, itxik egitze zeurian. Ez zeurriari pestan egoten. Eta itzia perez, gurian beti egon da, baldostia edo zera. Eta, bakizu zelan ikizten zeurian umiak oinez. Zelan? Nik eukitzen etxu zen, hemen eukitzi alez. Hor, iminiziek, holan, trabez, holan, hor, trabez, holan, holan, danak. Holan, imini trabez, eta hor mantak imini, honezile kalkarreria marreu, mobidu ez deitze zan, eta hor manti imini. Eta, emon bitzen sotzekuen, tapia edo tarteria, edo zer hola, eta kolieria. Eta umiak areaga zaratak etzen hortzen desarritxe eta batzuetan jeuzi besteatan minenez etxeko moduen ziren bitxartiak. Holatxe. Orduan hori izaten zan euren... Duten ziren eta holantxe ikizten zeuren. Eta gero eukido, biko txantzat eukido takataki. Bai. Eta gero odeipere eukizeuren eta ez zeurretik eten gitzen. Bai, orduan hori izaten zan normalena, ez da ziren barrun sartute. Baina beti zeo zer entreteniduteko eta emonta, ez da? Tapia, hori asko guztan zakean, taka, ole! Etxen zezu eta bestia, zikur miak. Bai.